eserita ikusten duzu nola garotzen diren autuak. Leku zoriontsuago batera doa. Garbitu berri eskolarako ume orraztu berrien modura. Eserita ikusten duzu nola igarotzen diren autua. Leku zoriontsuago batera doa. Garbitu berri eskolarako ume orraztu berrien modura. Eserita ikusten dituzu gidariak eta kristaliak hodeiak islatzen dira eta euren irribarriak ontziaren zuritasunarekin mazten mundu garbiarazi paregabria mundu zoragarria zoritu. Arinduaz, baina ez da prisarik sumatzen haien aurpegietan. Arinduaz, agian zure denbora geldoarekin konparatuta. Eserita ikusten dituzu gidariak eta kristaliak hodeiak islatzen dira eta euren irribarriak ontziaren zuritasunarekin nazten mundu garbiarazi paregabria mundu zoragarria Arinduaz, baina ez da prisarik sumatzen haien aurpegietan. Arinduaz, agian zure denbora geldoarekin